Eguardion eta azkenean, ez? Nik uste dut askok eta askok esan deun hitza dela gaur eta egia da, ba azkenean, ba inaugurazio egunare etorri dela. Earki gogoan dakat 2011an udaletxea sartu nintzanean, ordun guri ba aurrekoek ere egindako lana irikitzea, inauguratzea tokatzen zitzaigun, potxonea iriki gendun. Eta, bueno, ba, hasiera hartan eragile guztikin errondak eta ingin ditunean, earki gogoi gondakan nola esate ziguten, ez? Urruna gure txanda izangoa ba. Eta, ba, etzian urte errexak tokatu, 2011 hartan, eta urrengo hori, ba, luzatu zen. Baina, bueno, ba, guk ere udal gobernutikan garbi gendun, Zumartek eskatze zula, behartzula, herri honek behartzula ba, musika eskola egokiago bat behintzat. Hasi hortan ez genekigun, nola eta zer izango zen, baino egunero ikuste genuen udaletxetik atea eta jiraguelta honetan ibiltze ginean, ba, ze gabezi zitun eta zenbat situazio ikuste genitun, ez? Ba, ja konpondu ezin zitzezkenak zeon eraikinean. Bueno, ba, kosta da, urte luzeak kosta dira, baina nik uste dut, bueno, ba, behartzula, herriak behartzula olako musika eskola bat. Ikusi besteik ez do, bainatek esan duen bezala herri honetan ze sormen eta urtetan izan du dut, urtetan jarraitu nahi dut, nik uste Zumarteko hor ba, ekarpen handia egiten dula. Eta hori izatea nahi genuke behintzat du. Eta asko kosta baldin badare, bai denboraz, bai esportuz, bai diruz, nik uste merezi dula eta diru publikoaren ba, inbertsio egoki bat ere badala, nahiz eta bueno, ba, asko kosta, ez? Eta kosta da, ez diruz bakarrikan, baizik eta bueno, egiteko moduan nik uste azpimarra jarri berra da hola. Egia da, ba, gauza konpartituta eta denen iritzia, parte hartzea, dena kontutan hartuta, ba, bidea ez dela xamurragoa izaten, baina nik uste emaitza beraz barrigoa izaten dela, eta asire zeratikan ba, ala nahi gendun eta ala ulertzen gendun, ez? Proiektua beha ere ideia lehiaketa batetikan abiatu zen, eta bueno, ba, gu jarri ginitun baldintzak betetzen zitun proiektu egokina eta honena lehiaketa irabazi zuten Zumarte berri honen egileak eta gero behaiekin batea proiektu aurkeztu zutenekin batera hasi izan bueno, ba, bai Zumarteko kideekin, bai dantza taldekoekin eta bat. Ba, proiektu honek barrutikan, eguneroko erabilera zer nolako erantzuna behar zitun. Akordatzen ez baita ere, ikasleak, udarregiko ikasle batzuk nola etorri zian, zuhaitza ez zutela nahi bota nahi, eta hori nola jaso behar zan proiektuan ere ba, izan zuen bere koska, eta bueno, ba, denen artean funginan proiektua osatzen ez, eta eta nik uste horrek emaitzan ba, badula bueno, ba, reflejo bat eta nik uste eraikina noski bueno, nik Wendy Barrutik ez dut ikusi, baina kanpotikan behintzat ederra da eta uste denai ez, inpresio hori eman digula ikusi deun bitartean, baina baita ere garrantzitsua da erabiliko dutenek bertan ibiliko ganok edo ibiliko dianak ba, bere sentitzia hasiera-hasieratik, ez? Azkenean hau herriarena izango da eta garrantzitsua da. Beraz, bueno, ba, askotan esate dugu gauzak egiteko modua bere garrantzia dula eta hori saiatu izan du geha. Aukera eman ziguten eta eman digute baita ere ba, proiektua indutenak hala izateko. Behaiak ere, bueno, ba, ustez hola ikusten zutela edo ulertzen zutela behintzat hori eta baita parte hartu dutenak ere. Beraz, bueno, ba, oain disfrutatia tokatzen da.
uste kostada, baino iritsi gea eta orain etapa berri bat segurazki ba lehen ore emankorra izan baldin bada, emankorragoa izatea espero dugu. Gure aldetikan, bueno, ba plazerra da benetan olako proiektuak abiatzea eta bukeran ikustia. Beti ez da izaten posible, baino kasuntan izan da eta ba disfruta ezagun denak.